Lotxe eta lotxen egunerokoa. Kaixo lagunok! Ai, lotxek engainatu gaitu beste behin. Gu lan eta lan bere bidai agentziako zereginak egiten, eta bera lo. Tira, baina hau ez da horrela geldituko. Bikote! Amaitu dira gure arazoak, hautagai perfektua dut lotxen bezero lanak egiteko. Simon, nire iloba! Kaixo, ni Simon nahi, bere joba. Izugarrizko talentua du. Familia kontua da argi eta garbi. Lagunok, nire lehen bezeroa lortu dut. Hau izugarria da, sinestezina. Begira, Pots, nire lehenengo bezeroa aurkezten dizut. Ope da. Kaixo, ope, urte askoan ni Pots naiz. Hola, bonjour, ¿cómo titate? Bai, beno, frantsesa praktikatzen ibili naiz aplikazio batekin. Je suis un excellent acteur. Je suis un excellent acteur. Tira, ea gure planak funtzionatzen duen. Ez galdu gure atal berria, makusin! Pots eta lotx, ikusi, makusin.